semearen eta espiritu santuaren izenean. Hau batzuekin, eta zer zertan hasi, hau batean,
zuzuan izan izan. Entzutegu, zenbat esanazi, berean, atxikara zizizioten, eta bere jantzena, nera nahi zuen, burrean oskoztu, zutiko akurran duen, eta zituzten gauza, bere minia, bere asabea, bere atxekabea, horretu berean jantzeko, baina, ati berean, esan zuen, larrutsi, etorren izan, mundu dara, eta ala,
eta berak irekin ezaigula berinkamen zieniko bia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jauna zuekin gora bihotzak eskerrak jakoiko gure jaunari egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko albuzidun beti ireko horri ez dezu gure gure esperen beharri baina zure doai egu zuri eskerrak ematea. Gure kantuen ez dizute zuri egin zaudia gotzen, baina bai guri salbabide ematen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, horrestu zentugu pozez beterik kantatzen egula. Santu, santu, Gracias.
betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesukristo gure jauna zure espada apostoluei bakea uste dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan den bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Erren bizitzen zera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik, makabe, maio zuen bakea eta. Jangoiko ari dut, izan egin ezan dut. Betiko